Uzat oso garrantzitsu, zeren horren edago esan, 5. urtez jarra esan, Arrauneko gorengo maila nongoa zela, hori elkarte batentzat eta gure moruko elkarte apal batentzat oso garrantzitu du. Hasiera batetan, onartu hartu zen neurriak hasiera batetan Arrauna esan padokia ez da ongo sarreraik, baimenak izan bizu berta sartzeko, eta gero moian, barra puntan, egon gora aukeri ikuslintzako kopuru konkreto batentzat, eta betire maskariliaz, eta goiko partin. Beiko partin Arrauna egon gori, eta moian goiko partin algo izango dabe, jentik ikuslik egon. Geu gaur egun zikautxon, laureun bat bazkidega, da 2005 inguru munduen zehar. Orduen, kooperatiba izan eran, gure misinoen artien zera da, ingurunie sustatzie, garatzie, eta hortizik kirolaz eta arraunaz loturi. Eta orduen, gure alderditzik, Ondarruko herrixaz beti loturi estu euki dugu, eta hortizik Ondarruko bandera bestiana. Gure aldetik pozik eta arro parte baten bebai, berton zure enpresan izena ikustiaz eta guretan, eta ondo, egorak laguntzen daben eta horrela jarraitzen dugun horrengo temporadetan bebai. Gutzako Ondarrune, Arraune beti onda errotute, eta gutzako arrotasune da goi mailan eoti gure taldik, eta batez horrano elkartiaz dakauen elkarlanin konpromisu, arro, herri morun, udaletxe morun.